DBH3ko ikasleak gara eta plastikako saioetan egin dugun lana aurkeztu nahi dizuegu. Ikastolako jolaslekua triste xamaz zegoera ikusita, bizitasuna eta poza ematea erabaki dugu. Horretarako, lurrean zeuden jolasak berritu eta proposak izan daitezkeen beste batzuk txertatu ditugu. Ondoren, harriekin egindako 3 lerroan jolasak margotu eta horiek gordetzeko poltsak josi eta dekoratu ditugu. Guzti hau LH-ko ikaslei oparitzeko asmoz jolaslekuan elkarrekin gozatu dezate. Ideia polita, ezta? Bakoitza dauke berarrik, 4 eta 4. Eta saia hau batzea lerroan 3 harri jartzen. Jokalari bakoitzak 4 harri ditu, banaka jartzen dira. Eta irabazten du 3 harri segidan jartzen dituen. Adibidez horrela. Bueno, Ester, jolastuko dugu? Bai!